Goitia y Irene Molero Gurrutxaga. Y allí tenemos, no tengo aquí los... Ah, Iñaki Fernández está y Mikel Sainz de Buruaga. Vale, pues bienvenidas y tenéis 20 minutos. Ba, egun on, eta eskerrik asko batzordeko lehendakari anderea, batzordeko kideak, legebiltzarkideak, legelari anderea, bueno, mila esker zuen denbora eskaintzeagatikan gaur. Bueno, aurpegi asko ezaguna zaizkigu, asko ezagutzen gaituzue, baina bueno, beti hasi baino lehenago gure burua aurkeztea gustatzen zaigu, gainera datuak nola eguneratzen ditugu tarteka eta eguneratu berriak dauzkagun, ba, datu batzuekin gure burua aurkeztera gatoz. Euskadiko Gobernuz kanpoko erakundeen koordinakundea 84 erakundez osaturiko sare anitza da. Anitzaren hori asko azpimarratzen dugu, ze bueno, ba, importante da jakitea ezaugarri, tamaina eta izaera ezberdineko erakundek osatzen dutela gobernuz kanpoko erakundeen koordinakundea. Orduan, gure egunerokotasuneko erronka nabarienetako bat eta aipagarrienetako bat, bueno, adostasunetara iristea litzateke, ez? Baino badauzkagu oso printzipio basiko batzuk onartuak eta adostuak, eta horiek, ba, Euskaditik pobretuetako herrialdeekin eta egoera zaurgarrienetan dauden kolektiboekin batera lan egitea litzateke. Giza garapena eragozten duten oztopoak ezabatzen laguntzen saiatzen gara gure egunerokotasunean. Elkartasunean eta interesetan oinarriturik injustizi eta arrakalak sortzen dituztenetan ere erreparatuz. Estatuko kide, osea, estatuko koordinakundeko eta koordinakunde autonomikoetako sarean ere parte hartzen dugu, Konkor Europako sarearekin konektatzen gara ere. Hau da, gustatzen zaigu munduan gauza antzekoenetan lan egiten dutenekin bat egitea indarrak batzeko asmoarekin. Baina etxera bueltatuta, gure sektorea, bueno, ba, pixka zifratan, aztertzearren esango genuke 79 herrialdetan gaudela, 949 proiektu martxan dauzkagularik, horiek denak gauzatzeko 90 milioi euro inguruz hornituak. Esan bezala, 84 erakundez osaturiko sarea, baina hori pertsonatan, ba, 117.751 pertsona lirateke. Horietatik, 420 pertsona kontratatuak, gure erakundeetan kontratatuak dianak, 2.200 bolondres aktiboak, ba, gure gobernu batzordeetan edo erakundeetako gobernu batzordeetan kide dianak, eta gainontzekoak, ba, diru emaileak, bazkideak edo bestelakoak lirateke. Gure lan egiteko, osea, 79 herrialde horietan egiten eta gauzatzen ditugun proiektuez gain, badugu beste lan lerro oso azpimarragarri bat, eta hori gizarte eraldaketarako hezkuntza deritzoguna da. Hemen euskal gizartean egiten ditugun proiektuetan oinarritzen dena. Sentsibilizazioa edo kontzientzia kritikoa sustatzeko hain beharrezkoa iruditzen zaigun tresna. Hori gure erakundeek 88 udalerrietan egin izan dute, egiten dute, eta azken urteotan hezkuntza formalarekin lerro bat landuz ere gauzatzen ari gara. Eta azkeneko 3 urtetan, Euskal Gobernuz kanpoko erakundeak 550 zentroetan egon dira. Badugu ere, koordinakundean, erakunde guzti hauen errekurtsoak batzen dituen, espazio virtual bat eta eraldagune izenekoa, eta bertan eskuragarri daude 400 hezkuntza errekurtso baino gehiago. Baino, etorri gara, Irinak adierazi duen bezala, pixka bat testuinguruaz ere jorratzeko eta analisi xume bat egiteko. Eta, bueno, ba, garai latzak dauzkagu, testuinguru konplikatua daukagu, eta demokraziaren urraketa geroz eta nabariagoa da munduan zehar. Beste datutxo batzuk mahai gainean jartzearren, ba, badaukagu Civicus Monitor ikerketaren publikazioetan, nola espazio zibikoaren galera nabarmena izan da 2019tik 2025 urte bitartean. Esaterako, aztertu dian 189 herrialdeetatik, 122 herrialdeetan gizarte zibila eraso larrian dagoela esaten da ikerketan. Eta datuak beste modu batean esatearren, munduko biztanleriaren 7% bakarrik biziko litzateke demokratikoki egokia litzateken espazio ireki batean. Hau da, badugu lana. Eta adibidez, gure afektazioa euskal lankidetzaren, erakundeotan, izango litzateke, euskal lankidetzak lan egiten duen 13 herrialde, gehien lan egiten duen 13 herrialdeetatikan, 11etan espazioa itxia edo erabat itxia dagoela. Besteak beste, Guatemala, El Salvador, Peru, Mexiko, Kolombia, Honduras, Kuba, Palestina, Senegal, Kongoko Errepublika Demokratikoa eta Mali. Los informes más recientes del Secretario General de Naciones Unidas describen un sistema internacional sometido a tensiones estructurales que limitan la capacidad de los Estados y del multilateralismo para responder de manera coherente a crisis complejas. La polarización política y el debilitamiento de consensos básicos han reducido la eficacia de los mecanismos colectivos de prevención y protección. Nada nuevo. Nos sobresaltan casi a diario flagrantes situaciones que vulneran los derechos humanos más básicos. No hay más que ver cómo estamos sufriendo en este momento en el orden internacional el ataque a Irán por parte de los Estados Unidos e Israel y la escalada posterior de impacto en el Líbano y en otros países de Oriente Próximo. Aquí tenemos un principio básico. La escalada militar no puede sustituir al derecho, la diplomacia o la rendición de cuentas. La deriva beligerante global y el aumento sin precedentes del gasto militar solo aumentarán la inseguridad global. De la misma manera que será global la crisis económica si se le prolonga la crisis energética actual derivada del conflicto. Estamos en un proceso mundial en el que las personas vulnerables cada vez lo son más y el panorama global humanitario estima que 300 millones de personas necesitarán ayuda humanitaria a lo largo del ejercicio en curso. Hay otro elemento que además va vinculado con el acelere de las guerras, el incremento del gasto militar, el mundo tan polarizado que tenemos, que es que se ha dado casi de la misma manera el aumento en gasto militar con el cierre de muchas agencias internacionales como USAID, que fue la agencia de Estados Unidos que cerró el 90% de los fondos el 1 de julio de 2025, con un recorte de 60.000 millones de dólares que podéis imaginar qué afectación tan terrible ha tenido en el planeta. Un estudio publicado recientemente en febrero por The Lancet, el diario The Lancet, la revista The Lancet, dice que estos recortes podrían provocar 9,4 millones de muertes evitables para 2030. Tenemos un mundo en este momento también donde las administraciones europeas han recortado fuertemente el gasto a cooperación, aumentando su gasto militar. Entonces podríamos interpretar que nos movemos en una lógica algo perversa, donde los recursos se trasladan de la seguridad humana a la seguridad militar. Egun on guztioi, eskerrik asko. <clears throat> Bueno, ba, Irenek eman digu testuinguruaren azalpen oso larria eta esanguratsua. Eta mundua hain azkar mugitzen danez, ba, garrantzitsua izaten da gauzak nola dauden errepikatzea, ez? Behin eta berriz errepikatzea, ba, bueno, ez gaitezen ohitu batez ere. Testuinguru lazgarri hori eta gure lankidetza oso lotuta daude. Hasieran Irenek aipatu ditun 949 proiektu horiek elkartasun eta elkarlan prozesu sakon eta iraunkorretan oinarritzen dira, ez? Bueno, ni gaur, Koordinakundeko lehendakari moduan etorri naiz, baina era berean Garabide elkarteko kidea naiz eta, bada horren adibide bat, ez? Osea, urteak daramatzagu hegoko komunitateetako prozesuak bultzatzen eta babesten, ez bakarrik ekonomikoki, baizik eta teknikoki eta aholkularitzaren bitartez be bai. <clears throat> Eta, bueno, adibide hori aipatu dut, baina Koordinakundeko erakundeen izaera oso anitza da eta gai ezberdinetan espezialistak daude. Esate baterako, badaude osasun eskubidearen aldarrikapena egiten duten erakundeak, erakunde feministekin elkarlanean aritzen direnak, hezkuntza formalean oinarritzen dutenak bere egitekoa, edo gure ekonomia eredu kooperatiboa zabaltzen dutenak, besteak beste, bai? Baina bada errepikatzen dan lan eredu bat, eta da hemengo gizarte zibil antolatua munduko beste edozein txokotako gizarte zibil antolatuarekin batera aritzea, bai? Eta zertarako egiten da lan hau? Ba, gizarte demokratikoagoak, gobernantza eredu berriak eta gizarte justuago bat sustatzeko. Eta epe ertainean eraldaketa bilatzeko. Gizarte zibilarekin elkarlanean egiten dugun lan honek, beste lankidetza ereduak iristen ez diren tokietara heltzea ahalbidetzen gaitu. Eta lankidetza deszentralizatu hau, ezinbesteko eragile estrategikoa da giza eskubideen defentsarako. Eta bere indarra ez dator bakarrik mugitzen duen funts bolumenagatik, baizik eta gizarte zibil antolatuarekin duen aliantzengatik eta herritarrekiko duen hurbiltasunagatik. Europa mailan eta estatu mailan lankidetza deszentralizatua bereizgarria izan da, nahiz eta autonomia erkidego batzuetan gainbeheran egon ultraeskuinaren sarreragatik. Guk aldiz, hemen aukera bikaina dugu beste gizarte eredu bat erakusten jarraitzeko munduan zehar. Euskal lankidetza Nafarroarekin batera ere, katalana eta valentziakoa nagusitu izan dira funtsetan eta inpaktuetan. Baina gure kasuan bereziki mundu mailako errekonozimenduan. Gainera, lankidetza eredu honetatik sortzen diren nazioz gaindiko gizarte zibileko sareak Nazio Batuen sistemarako laguntza sare ere badira. Hala ere, gure lanak ondorio latzak izan ditu, eta Irenek ere pixka bat aurreratu dago hoi. Garapenerako gobernuz kanpoko erakundeak, hainbat tokitatik kanporatu gaituzte, adibidez, Palestinatik edo Nikaraguatik, badakizue, eta oztopoak jarri dizkigute El Salvadorren edo Guatemalan, adibidez. Batez ere, demokrazia bermatzen ez duten edo demokrazia zailtzen duten estatuetan euskal lankidetza ez da ongi etorria. Eta zergatik gertatzen da hau? Euskal lankidetzak tokiko erakundeekin lan egiten duelako. Eta zentzu hortan, adibidez, euskal lankidetzak estatuko lankidetza baino 8 aldiz gehiago lan egiten du. <clears throat> Emakumeen elkarteekin lan egiten du lankidetza estatalak baino 38 aldiz gehiago. Genero indarkeriaren alorrean 30 aldiz gehiago. Parte hartze demokratiko proiektuetan estatalak baino 4 aldiz gehiago. Eta giza eskubideen defentsako proiektuetan, adibidez, 19 aldiz gehiago. Batez ere, euskal lankidetzak testuinguru hauskorretan lan egiten du, beste inor iristen ez den tokietan aliantza egonkorrak bermatuz. Bai? Eta euskal lankidetza horrelakoa da, euskal gizartearen adierazgarria delako, solidarioa eta konprometitua. Dakizunez, orain dela 2 urte Euskal Lankidetza legea onartu zen hemen, eta ia alderdi guztien eta gizarte eragileen adostasunarekin onartu zen. Duela 3 hilabete, ordea, atzeko atetik, gola sartu zitzaion adostasun horri, bai? El pasado mes de diciembre se introdujeron una serie de enmiendas al articulado de la Ley de Presupuestos para el año 2026. Concretamente, se introdujo una disposición final décima que modificaba el artículo 10.4 de la Ley de Cooperación referido a la coherencia de políticas. Y la nueva redacción establece que el sector público de la Comunidad Autónoma de Euskadi, en sus políticas de promoción económica, no colaborará con personas físicas o jurídicas dedicadas a la producción, comercialización y financiación de armamento o tecnología de uso militar que no se encuadren en la Estrategia Europea de Seguridad. Y este último condicionante cambia absolutamente el sentido natural y original del artículo. La justificación de los grupos proponentes fue: si esta enmienda no se aprueba, peligra la movilización de 325 millones de euros en inversión industrial en Euskadi. Como coordinadora nos preocupan varias cosas. Nos preocupa, por un lado y en primer lugar, la ausencia de transparencia en el cambio de una ley que costó más de 2 años acordarla y aprobarla. Nos cuestionamos si el término industrial es un eufemismo para evitar decir armamentístico. Y sobre todo nos preocupa y nos sorprende que nadie nos haya dado explicaciones ni siquiera nos haya avisado que iba a haber un cambio, ¿no? Entonces, solo nos queda instar a que esas explicaciones se nos den en esta comisión, que en su momento también aprobó la ley por consenso, ¿sí? Nos gustaría, además de lo que podamos hablar hoy, recibir esas explicaciones por escrito. También para evitar, no solo para entender, sino para evitar conjeturas sobre la vinculación a intereses que van más allá de la mera afectación técnica De la ley. Esa fue la explicación que se dio en el Parlamento para justificar este cambio. Ya hemos explicado que tenemos un modelo consolidado y reconocido de cooperación vasca, con una presencia estable de alianzas transnacionales y con una dimensión transformadora. El reto actual es cumplir la ley y también en su dimensión presupuestaria. No vamos a insistir mucho en esto, la vez anterior que vinimos también venimos por el incumplimiento presupuestario y nos toca decirlo esta vez también, ¿no? Una vez más se ha incumplido el compromiso del articulado de la ley y también de la propia planificación del Gobierno. Y además este año no solo se ha incumplido, sino que ha habido un recorte con una afectación enorme al trabajo que hacemos. Ha sido tal el recorte que ha dejado al Gobierno vasco a la cola del compromiso presupuestario de las 7 principales instituciones de la comunidad autónoma vasca. Estamos hablando de valores similares a los de 2008. Estamos en 2026. Para concluir, subrayar que no hay política sin dotación económica que la posibilite. Buscamos estabilidad política y económica para acompañar procesos transformadores que ponen la vida de las personas en el centro, que luchan contra las desigualdades estructurales y que defienden los derechos humanos y la dignidad de todas las personas. Todas las personas significa también las más vulnerables. Por lo tanto, instamos a esta comisión también a reflexionar sobre qué modelo de sociedad y qué modelo de solidaridad queremos. Preguntamos a esta comisión si sigue creyendo en la solidaridad internacional y la defensa de los derechos humanos. Y solicitamos a esta comisión y a la Cámara el acompañamiento político para seguir denunciando las injusticias, las vulneraciones de derechos humanos, la persecución de las personas que defienden la tierra, la criminalización de las personas LGTBIQ+. También pedimos a la Cámara el acompañamiento político para defender modelos de gobernanza más inclusiva y sostenible. Y para terminar, pedimos, ante todo, honestidad con los compromisos adquiridos y que la ley aprobada entre todas no se abandone sin implementar. Eskerrik asko guztioi. Bai. Eskerrik asko. Empezamos con la ronda de los grupos. Por el Grupo Popular Vasco tiene la palabra la señora Garrido. Bai, eskerrik asko presidente andrea, barkatu. Bakarrik eskerrak eman hemen egoteagatik, eman dituzun azalpenagatik eta eskertu ere egiten duzuen lana. Eskerrik asko, Garrido andrea. Ahora por el Grupo de Socialistas Vascos tiene la palabra la señora Gallastegui. Sí, gracias, presidenta. Buenos días, señorías. Lo primero, agradecer, como no puede ser de otra manera, dar primero la bienvenida tanto a la señora Molero como a la señora Uriarte y también a las dos personas que se encuentran en la sala de ponencias y agradecerles muchísimo la comparecencia y que vengan de nuevo a este Parlamento, que es un placer. Y antes de entrar en materia, obviamente, como toca siempre, pues hay que reconocer la labor de la coordinadora como parte nuclear, que siempre lo decimos, de la cooperación vasca. Yo no sé si se acordarán que efectivamente cuando aprobamos la ley de cooperación hace poco más de 2 años, pues señalábamos cuál era la complejidad a la que también se ha hecho referencia por parte de la señora Molero del mundo en el que nos está tocando vivir. Es un mundo que cada vez es más complejo, efectivamente, cada vez más convulso, con crisis que no dejan de incrementarse, que no dejan de superponerse, en fin, crisis que se van acumulando, crisis que van creando conflictos cada vez más violentos, muchos de ellos que están enquistados, otros que se van creando nuevos y muchos, todos, con vulneraciones muy importantes de derechos humanos. Y decíamos también que se seguían produciendo, obviamente, nuevas y absolutamente reprobables vulneraciones del derecho internacional que afectaban a muchas partes del mundo y que seguían exigiendo cada vez más una respuesta solidaria y responsable de todas aquellas sociedades como la nuestra o como creemos que es la nuestra, que tiene que dar respuesta desde un punto de vista absolutamente democrático y de decencia, primero de decencia, ¿no? Digamos, yo creo que la sociedad vasca y también la española se fundamentan en esos principios, son principios democráticos, estamos hablando de un Estado de Derecho, de un respeto escrupuloso de los derechos humanos, de la igualdad entre mujeres y hombres, de la inclusión, la solidaridad, la sostenibilidad. A mí me gusta siempre repetir desde el Efectivamente, en la tramitación presupuestaria de los presupuestos del año 2026 hubo una modificación en la que exactamente lo único que se añadía era una coletilla que no, entre comillas, no se encuadren en la Estrategia Europea de Seguridad. Concretamente, era una modificación del apartado 4 de la disposición que decía: el sector público de la comunidad autónoma en sus políticas de promoción económica no colaborará con aquellas personas físicas o jurídicas dedicadas a la producción, comercialización y financiación de armamento o tecnología de uso militar que no se encuadre en la Estrategia Europea de Seguridad. Yo creo que hay una idea muy importante a resaltar. Primero, que se trataba de un ajuste... Bueno, primero una cuestión. Yo creo que hay que ser serios y yo creo que no son las cosas como se señalan por parte de las representantes de la coordinadora. Yo no creo que esto que se haya hecho sea con falta de transparencia, no creo que se haya hecho por la puerta de atrás y no creo que tenga una lectura de igualdad entre industrial y armamentístico. Hay que decir que efectivamente todas las enmiendas son públicas, están a disposición de todas las personas interesadas y por lo tanto, no sé, yo no hablaría de falta de transparencia. Yo creo que hay una idea a resaltar de esta enmienda. Yo creo que es simplemente un ajuste técnico necesario para que Que ya nos permite excluir el resto de los ámbitos. La justificación de la enmienda decía más cosas aparte de lo que dice en relación con la pérdida o no de fondos industriales. Decía que se recoge de esta manera, en esta enmienda se aporta seguridad jurídica estableciendo un criterio objetivo de referencia, la Estrategia Europea de Seguridad, que constituyendo un marco plenamente garantista con los valores de la paz, la prevención de conflictos, la defensa de los derechos humanos y el derecho el respeto al derecho internacional, permite objetivizar los ámbitos excluidos en materia de promoción económica en el contexto del marco estratégico y financiero de la Unión Europea, haciendo efectiva la posibilidad de alineamiento industrial vasca con los fondos europeos. Es mucha más extensa la justificación, pero yo del Grupo Socialista, así que muchísimas gracias de nuevo por su comparecencia. Eskerrik asko, Gallastegui andrea. Orain, por EH Bildu, tiene la palabra la señora Urrea. Bueno, eskerrik asko batzordeburu andrea eta eskerrik asko Irene Ainara eta beste koordinakundeko kideei agerraldi honengatik. Uste dugu oso egokia eta beharrezkoa dela. 4 hilabete itxaron behar izan duzue, batzorde honetan parte hartzeko, baina Baina Kolonbian esaten dan bezala, nunca es tarde si la dicha es buena, eta nik uste dut gai hau inoiz baino garrantzitsua dela. Nazioarteko testuingurua kontuan hartuta oso beharrezkoa dela, mundu hankaz gora dago, batzutan esaten dugun moduan, eta oso garrantzitsua da, justo garapenerako lankidetzaren, euskal garapenerako lankidetzaren baloreak mahai gainean jartzea, lehenestea eta kasu honetan politika publiko bat bezala tratatzea, estable, permanente eta holako gauzak beti errepikatzen duguna, urteak daramatzagu errepikatzen gure garapenerako lankidetzaren ereduaren baloreak, eta ematen du gero eta larriagoa dela egoera, eta gero eta. Instituzioen aldetik gero eta konfiantza gutxiago dagola politika honetan. Eskerrak eman nahi dizkizuegu zuen lanagatik, zuen perseverantziagatik, eta batez ere, hain ondo ordezkatzen duzuen euskal gizarteari. Ze azkenean irudikatzen dozue gure gizartearen aniztasuna, zentzu guztietan, baina balore bat zentrala dago eta da justizia soziala oinarrian eta berdintasuna azken finean zentzu guztietan, eta nik uste dut oso garrantzitsua dela hori, oso klabea dela gure egunerokotasuneko lanetan. Duela 2 urte lege bat onartu genuen, negoziazio prozesu zail eta luze ostean, eta balorean jarri nahi dut lortu genuen akordio hori eta atera genuen legea. Hasieran kriston mesfidantza zeuden, eta hori onartu behar dugu, ze azkenean aurreko legea ez zen garatu, 2017ko legea ez zen garatu, eta orduan esperientziak esaten zigun, agian gauza bera gertatuko zela. Eta ikusten ari gara gauza bera gertatzen ari dela. Legea ez da betetzen, ez da garatzen, eta hori gutxi balitz, aldaketa sakon bat, aldaketa politiko sakon bat eman zen duela gutxi. Eta bai, ez da gauza tekniko bat, porque azkenean esaten dugunean gauza tekniko bat badan, beste modu batean egin ahal zan, edo beste urte batean, edo inkluso legearen eztabaidan. Baina ez, da erabaki politiko bat, eta hori konprobatu genuen legearen negoziaketetan. Zegoen, edo zeuden, postura batzuk, gai hauekin, arazo ezberdinak zituztela, eta kasu honetan, negoziaketetan Iñigo Martínez Zatón eta nik neu egon ginen, eta guri esker lortu genuen 10. artikuloa hor sartzea, eta xedapen gehigarrienean ez kentzea la Carta de Justicia y Solidaridad con los Países Empobrecidos, zela gauza bat, behin eta berriro eskatzen zigutena, balorean jartzeko, eta justo puntu garrantzitsu batekin, eta da gasto militarraren kontrako printzipio bat. Orduan, nik uste dut hori azpimarratu behar dugu, eta kasu honetan ere, behin eta berriro esaten dugu, aurrekontuen arazoa. Murrizketak egon dira, murrizketak daude, eta azalpenak eskatzen ditugunean, esaten digute ez dagoela murrizketarik. Eta bai, badago, empirikoa da. 2,7 milioiko murrizketa bat dago. Eta hori itzulpen argi bat du pertsonengan. Euskal Herriko pertsonengan eta munduko pertsonengan. Proiektu ezberdinetan, eta justo esaten duguna justizia sozialaren oinarri honekin eragin handia egiten du. Eta hori nik uste dut garrantzitsua dela, azpimarratzea eta argi uztea. Eta gainera aldaketa, legearen artikulatuaren aldaketarekin, nik parte hartzen dut, kontseilu errektorean. Eta azalpenak eskatu nituen modu pribatuan, eta isilik geratu ziren. Eta horregaitik gobernua etorriko da gure agerraldiari esker, ez dakigu noiz, espero dugu laster izatea, eta ez izatea 4 hilabete ostean zuek, etorri zareten moduan, azalpenak ematera, zergaitik guk pentsatzen dugu badagoela, arrazoi argi bat, eta da gasto militarrarekin jarraitzea. Baina eskatuko dugu azalpen argi bat, eta espero dugu laster gobernua hemen egotea, azalpen guztiak emateko. Eta berriz ere gure konpromisoa. Adierazi nahi dugu, koordinakundearekin, zuen lanarekin, eta garapenerako lankidetzarekin, lankidetza deszentralizatuarekin, eta euskal gizartearen duzuen garrantzia. Mila esker. Eskerrik asko, Urrea andrea. Ahora por el Grupo Nacionalistas Vascos tiene la palabra el señor Arruabarrena. Bai, eskerrik asko batzorde burua. Da eskerrik asko Uriarte eta Molero andereak emandako azalpenengatik. Nik ere uste dut oso egokia dela eta beharrezkoa zela zuzeneko elkarrizketa bat edukitzea, batzordearen baitan azaldu diren pare bat gai arantzatzu komentatzeko modu gardenean. Nik ere balioan jartzen dut egiten duzuen lana. Gu publiko-pribatuaren aldekoak gara, eremu honetan ere bai, eta uste dut ondo funtzionatzen duen eredu bat dela, eta eredu deszentralizazioaz ari naiz, eta gura genuke martxa horretan jarraitzea. Beraz, hasteko gure lankideak berba egiten ditute, eh? Bai, guk gure errekonozimentua. Bueno, aipatu diren pare bat konturen inguruan. Hausnarketa batzuk plazaratu nahi ditut. Hasteko finantziazioari dagokionez bi kontu. Nik uste dut bizi dugun atzeraldi edo egoera erreakzionario honetan, nik uste dut batzutan mantentzea daukaguna mantentzea, bere hortan baloratu genezakeela. Baina baita ere pentsatzen dugu legebiltzar hontan onartzen ditugun legeak kunplitzeko daudela, eta legeak ezartzen duen 0,7ko inbertsio hori edo bide hori urratu egin behar dela. Eperik ez du aipatzen legeak, baina bide hori egin behar da. Legeak betetzeko daudelako. Eta bestetik, bigarren asunto bat, da kooperazio legearen aldaketa. Hor aurretik hausnarketa bat. Espainiako estatuan dagoen defentsa enpresarik handienak ez du publikotik laguntza jasotzen. Publikoa da, 100%. Da Navantia, 100% publikoa. 6 egoitza ditu, 2 Galizian, 3 Andaluzian eta bat Murtzian. Nik ez dut Galiziako bi alkateak, Murtziako alkatea edo Andaluzian dauden 3 alkateak, alderdi guztietakoak sekula eskatzen entzun, Navantia pribatizatzearen alde, edo sekula ez ditut entzun Navantia kaltetzearen aldeko adierazpenetan. Beraz, hemen badago, bueno, demagogia puntu bat, hipokresia puntu bat ere, alderdi politiko guztiena, uste dut. Analisi geopolitiko bat egin duzue, geopolitika oso momentu nahasian dago, guk gure ADN politikoan humanistak gara, 100%, gure jatorria eta gure oraina humanista da, askoz ere erosoago sentitzen gara diplomaziaren esparruan, multilateralismoaren esparruan edo nazioarteko zuzenbidean. Euskadi Europan kokatzen dugu eta Europako erakundeetan kokatzen dugu, eta ahaleginak egingo ditugu beti, Europak bere eragina nazioarteko esferan egin dezan pakearen alde, beti, eta diplomaziaren alde. Gauzak horrela, baita ere esan behar da, modu gardenean azalduko dut, ez daukala inongo zentzurik Estatu Batuek defendatzea Europa ekialdeko frontera edo muga. Ez dauka inongo zentzurik. Eta Europak eduki behar du estrategia propio bat autonomia estrategikoan aurrera egiteko. Hainbat esparrutan, energiaren esparruan, teknologiaren esparruan, gobernantzaren esparruan, eta baita ere segurtasun eta defentsaren esparruan. Eta beraz, hor kokatzen da egin den aldaketa. Aldaketa ez da defentsa gastuan aurrera, gora egiteko, de hecho, nik dakidala Euskadik ez dauka inongo ejertzitorik. Da, eta adibide konkretu bat jarriko dut, Europan funts bat eratzen bada, segurtasun defentsa bultzatzeko, hau da, bertan ditugun, Europan ditugun enpresak bultzatzeko, posible egitea euskal enpresek ere funts horietan mesedetuak izatea. Horretarako. Eginda dago aldaketa, nik uste dut arrazoizko aldaketa bat dela, agian disenso politikoa aukin genezake, iritzi desberdinak, baina bueno, gure iritzia hori da eta modu bueno, oso publikoan egin da aldaketa. Epeak egon dira alegazioak aurkezteko, modu publikoan egin da aldaketa, eta beraz, bueno, esandakoa, bi puntu horiek legea betetzeko eginda dago, urratu behar dugu 0,7aren finantziazio helburu horren bidea, urratu behar dugu urterik urte, eta bigarrenik, bueno, azaldu nahi nuen zergatik egin den kooperazioaren legearen ñabardura aldaketa hori, enpresen laguntzei dagokionez. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Arruabarrena jauna. Ahora tienen el segundo turno ustedes. Vale, eskerrik asko guztioi, zuen esku hartzeagatik eta zuen izandako hitzengatik. Gu ere eskertuta gaude hemen egoteagatik eta bueno, zuen feedbacka jasotzeagatik. Gauza batzuk, bai, gauza batzuei ñabardura txiki batzuk edo txiki edo handi batzuk egingo dizkiogu. Bueno, por un lado, sí quería responder a la señora Gallastegui, que ha apuntado que no ha faltado transparencia, ni que se ha hecho el cambio de la ley por la puerta de atrás. Bueno, por la puerta de adelante tampoco se ha hecho. Después de un proceso de mucha comunicación, muchos acuerdos, muchos desacuerdos y bueno, como en su día se dijo, ¿no?, de dejarnos todas las partes, pelos en la gatera, no se ha hecho este cambio siguiendo esa dinámica que traíamos de comunicación y colaboración, incluso en el desacuerdo. Eso sí lo hemos sentido así y creemos que ha sido así. En cuanto, bueno, a acogernos a que al cambio de la redacción de la ley, ¿no?, y añadir la coletilla que no se encuadren en la Estrategia Europea de Seguridad, bueno, desde nuestro punto de vista es inaceptable entender que pueda haber armas buenas, armas malas, la industria armamentística es la que es, ¿no? Y agradezco también las puntualizaciones, porque claro, como no hemos tenido la información directamente y nos hemos enterado también muchas cosas por la prensa, pues bueno, en la prensa misma también salió, bueno, ¿no?, que peligraba la movilización, y aquí en la Cámara se dijo, la movilización de 325 millones de euros en inversión industrial. Pues bueno, ya que hemos instado a la Comisión a que se nos den explicaciones también por escrito, bueno, pues también podríamos concretar esos 325 millones en inversión industrial. ¿De qué industria estamos hablando exactamente? Porque igual eso sí nos da más pistas de, pues para saber si realmente estamos hablando de industria armamentística o de otro tipo de industria y, en cualquier caso, desde nuestro punto de vista y desde el punto de vista de la cooperación internacional y los derechos humanos, pues tendremos también mucho que decir. Hori alde batetik. Bueno, ez duzu jarraitu. Nik ildo horretan jarraitzearren, bueno, gardentasun eza aipatzen zan horretan, guk badauzkagu parte hartzailetza sustatzeko espazioak, eta abenduaren 15ean lankidetza kontseilu bat egon zan. Oraindikan emendakin hau ez zeon onartua, baino ja prensan azaldu zan. Pedimos en ese espacio información al respecto, porque no queríamos tampoco hacer juicios desde la desinformación. Entendemos que, como hemos dicho en el inicio, somos una red amplia que representamos a un montón de entidades y cada apariencia pública nuestra es y cada apariencia pública nuestra está muy medida para no decir lo que no queremos decir, porque bueno, pues esos consensos de toda la red son complejos. Entonces lo que queríamos es tener información. Es verdad que hay partes del debate de las enmiendas que es público, pero bueno, pero tenemos también espacios habilitados para la participación y para la comunicación, y en esos espacios y con las interlocuciones políticas competentes en el gobierno se pidió información. Y casi me atrevería a decir que es que ni siquiera tenían constancia de este cambio. Entonces, pues evidentemente te lleva a conjeturas y en este caso no hemos hecho más que poner las conjeturas y las dudas encima de la mesa para pedir explicaciones y aclaraciones. No hemos querido hacer afirmaciones en otro sentido. Eta ez gara hasiko guk eztabaida politikoan, ez da gure esparrua, aldaketa sakona ote den edo teknikoa ote den. Eske ez da gure esparrua. Guk nahi genduna jakin da zertarako aldatu dan. Eta, bueno, ba, gure suposizio horiek argitu nahiko genituzkela. Bestetik, finantziazioaren inguruan beti leporatzen zaigu gainera, bakarrik gure aurrekontuaren betetze horrekin gatozela legebiltzarrea, orduan ez gendun hortan gehiegi zehaztu nahi, baina badugu hor betetzeke dagon gauza bat eta tarteka gogoraraztea ere ez dago tokiz kanpo. Eta Mikelek aipatzen zituen zenbait kontuen harira, ez daukagu dudarik humanista garela eta euskal lankidetza munduan dauken errekonozimendua da euskal gizarteak eta euskal legebiltzarrak eta euskal gobernuak hortan babes handia eman duelako. Eta gure artean, errekonozimendu hori beti mahai gainean jarri izan dugu eta elkarlanerako borondatea erabatekoa da, ez daukagu dudarik. Bai iruditzen zaigu aipatzen dan testuinguru latz horretan, zuk esan duzun bezala, Euskadik ez dauka ejertzitorik. Ez daukagu osea, errextasun hori daukagu, teknikoki, como cooperación descentralizada, como cooperación subestatal, de hacer un pronunciamiento mucho más firme, porque no tenemos ni siquiera que hacer, bueno, pues a veces, esas composiciones de lugar que quizás se tienen que hacer desde los estados. Aquí tenemos la capacidad de hacer otro modelo de cooperación y desde ahí tenemos la capacidad también de ser mucho más firmes en estas cuestiones. Entonces tenemos una oportunidad de destacar por ser defensoras de derechos humanos, por acompañar procesos que no acompaña a nadie más y por defender la dignidad de todas las personas, siendo incluso capaces de cumplir una ley que hemos aprobado por prácticamente consenso en este Parlamento. Entonces yo creo que teníamos una oportunidad en ese sentido. Baina mila esker denoi zuen arreta eskaintzeagatik. Ez dakit Nereak gauza gehiago dauzken esateko. Bai, bai, barkatu denbora daukagu, venga, dale. Ba, venga, bai. Bestela, osatzeko, bai, Arruabarrenak jaunak esan duen moduen, aipatu duzu, ez, hori jatorri humanista hoi, eta, bueno, pixkat Irenek esan dauena be azpimarratzeko, ez? Eta ez bakarrik kanpoan egiten dugun lana, baizik eta lehen aipatu dugun, hemen Euskadin egiten dugun lana, zati handi bat ikastetxetan da, eta hain justuki, nazioarteko zuzenbide horretan, eroso zaudeten horretan, bueno, hori da hain justuki guk ere zabaltzen duguna, ez? Gazterian eta jende, bueno, bai, jende gazteangan. Orduan, hori ere bada, uste dut euskal lankidetzan balioan jarri beharreko zerbait. Eskerrik asko. Empezamos la segunda ronda de los grupos políticos. Por el Grupo Socialistas Vascos tiene la palabra la señora Gallástegui. Sí, gracias, presidenta. Buenos días de nuevo, señorías. Buenos días de nuevo otra vez a las dos comparecientes. A ver, señora Uriarte, yo sigo creyendo que no se ha producido esta modificación por la parte de atrás, pero también tengo que decir que yo no formo parte del Consejo de Lankidetza, por lo tanto no sé qué es lo que se pudo preguntar ahí. En cualquier caso, de alguna manera, bueno, ha podido quedar claro que sí, no se hizo por la parte de atrás, pero bueno, tampoco por la de adelante, ¿no? Eso, pues bueno, sí, desde luego cada modificación legislativa, en este caso en un proyecto de presupuestos que viene fundamentalmente dado por la necesidad de asumir o de introducir determinadas fondos que pueden ser interesantes para la industria vasca, pues bueno, habrá sus explicaciones y yo entiendo que tienen que darse. Desde luego tampoco puedo poner en tela de juicio la pertinencia de las conjeturas ajenas. Obviamente me parece todas absolutamente respetables y desde ese punto de vista, pues bueno, se puede creer que esto tiene que ver con gasto militar, con gasto armamentístico y efectivamente cada uno es libre de pensar lo que considere oportuno, pero tal y como ya se ha señalado, En cuanto se pueda, exactamente igual que en cuanto se pudo materializar esta comisión, estamos hoy aquí escuchándoles a ustedes en esta comparecencia, que me parece, entre otras cosas, muy interesante, pues efectivamente está prevista la comparecencia del director de Lankidetza, que de seguro aclarará los extremos de lo que hemos comentado aquí. Entiendo además que la comparecencia está pedida expresamente para eso. Por lo tanto, demos una oportunidad a la paz, que diría aquel. Y finalmente, lo único que quiero señalarles es la idea central que nos planteamos desde el Grupo Socialista en lo que yo quiero que ustedes sepan. Y es que compartimos, creo que ya lo he dicho, absolutamente los objetivos de la coordinadora de ONGs. Absolutamente. No hay conjetura posible en absolutamente. Así que muchísimas gracias de nuevo por la comparecencia. Eskerrik asko, Gallástegui andrea. Ahora por el grupo EH Bildu tiene la palabra la señora Urrea. Eskerrik asko berriz ere batzordeburu andrea, eskerrik asko eman dituzuen azalpenengatik. Nik uste dut, bueno, badaude gauza batzuk, incluso, bueno, argitzeko edo. Kontseilu Errektorean ez zen komentatu aldaketa honen arrazoia, ez zuten esan, eta da, nolabait esateko, zuzendaritza politikoa garapenerako lankidetzaren arloan. Jakin esan genuen, azkenengo momentuan, esan ahal dugu, casi, casi con nocturnidad y alevosía, eta orduan, pues, hori kontuan hartuta, azalpenak eskatu genituen, modu pribatuan lehenengo eta behin, seriotasun batekin, eta, bueno, pues, zuzendaritza politiko honen, gobernuko kideek ez zuten ezer aipatu. Eta nik uste dut hori, oso garrantzitsua dela esatea, ze, bueno, pues badaude gero, espazio teorian garrantzitsu batzuk, holako, proposamenak aztertzeko, eztabaidatzeko eta incluso igual modu partekatu bat zerbait ateratzeko, baina ez dugu izan aukerarik hori, mahai gainean jartzeko. Eta ez da edozein aldaketa, gastu militarrarekin, zerikusia du, industria militarrarekin, eta bai esaten duzuen moduan oxímoron bat da gastu militarra eta bakea. Orduan, bakea, benetan, lehenesten badugu, nazioarteko zuzenbidea lehenesten badugu, evidentemente, aldaketa hori ez du ezer ikusirik eta, garaiz gaude, berriro legearen, aurreko artikulatuari bueltatzeko, eta benetan konpromiso sendo honekin, aurrera joateko. Esaten den moduan, rectificar es de sabios, eta nahi badute, guztion artean egin ahal dugu. Negoziatu genuen, lortu genuen hori mahai gainean jartzea, justo nazioarteko zuzenbideak bakearen printzipioa mahai gainean jartzeko, eta hori izan behar da konpromiso argi bat, eta are gehiago batzorde honetan. Berriz ere, mila esker eta jaso ezazue gure babes osoa. Eskerrik asko, Urrea andrea. Ahora por el Grupo Nacionalistas Vascos tiene la palabra el señor Arruabarrena. Sí, yo creo que no hay que confundir el gasto en defensa con la promoción europea de su industria de seguridad y defensa. Son dos cosas distintas. A este Parlamento no le ocupa, no nos ocupa, los debates sobre si el Estado español tiene que gastar el 2,5 o el 5% en defensa. No es este el debate, ni tiene que ver directa ni indirectamente con la modificación legal que hemos hecho. Esto, estamos hablando de otra cosa. Estamos hablando de que si existe una estrategia de promoción de industria de seguridad y defensa europea, las empresas vascas puedan acudir a ellas como puedan acudir las cántabras, las francesas, las letonas o las alemanas. De eso estamos hablando concretamente con la modificación legal. Nosotros somos pacifistas, lo hemos sido siempre, hemos actuado siempre con el lema de que Por el país se puede dar la vida pero no quitarla, y eso hemos sido coherentes en todas las fases históricas, pero no somos irenistas, somos pacifistas, no irenistas. Estamos a favor siempre de que prevalezca la diplomacia, la política, las políticas de apaciguamiento, las políticas de diálogo multilateral. Estamos a favor de organismos multilaterales que hasta ahora han regido el orden internacional. Estamos a favor de que pervivan y se fortalezcan, pero ese pacifismo no nos lleva al irenismo, y aquí posiblemente tengamos un disenso en opiniones, un disenso político que podemos seguir tratando cuando ustedes quieran. Eskerrik asko zuen agerraldiagatik. Eskerrik asko, Arruabarrena jauna, y por último tienen ustedes 5 minutos. Compartimos, Miren Gallastegui, que evidentemente no le compete al Parlamento darnos cuenta de todas y cada una de las enmiendas que se modifican. Sí, o sea, eso es una obviedad. Bueno, seguramente pues pensábamos que las cosas también se podían informar de otra manera, pero quizá ahí pues pecamos de naif, así que no. De todos modos, las conjeturas, que evidentemente son libres, no se nos han ocurrido a nosotras solas, las escuchamos en el propio Parlamento por algunos grupos y también otras personas que interpretaron la ley. No sé si hay discrepancia política, Mikel. Ez dakit, osea, orain arte ez ditugu azalpenak entzun. Agian orain zuk esandako horrekin, ba, bueno, hausnartu beharra daukagu, eta ez dakit koordinakunden ez dugu hausnarketarik egin. Argi daukagu zein dan gure <laughs> bakearen inguruko defentsa, eta hortan oso irmoak izango gara, noski. Osea, guretzako, ba, bateragarritasun eza dago bakea eta industria armamentistikoaren artean. Baina eske orain arte ez genekien zertarako zan ere. Horregatikan galdetu dugu. Orduan, gure konjeturak izan dira, bueno, ba, entzun dugunaren arabera, eta hortarako ekarri ditugu hemen. Gustatuko litzaiguke agian beste momenturen batean, ba, espazio itxiago batean hitz egitea ere, baina gaur honea ekarri gaitu gaiak. Eta besterik gabe, ba, eskertu berriz ere espazioa. Nik uste dut gai honen inguruan, kezkatzen gintuen gai honen inguruan, ba, gauzak pixka bat argiago dauzkegula. Orain hausnartu beharko dugu, ikusi beharko dugu. <laughs> Ba, agian honen inguruan ere, ba, beste zerbait esateko daukagun, ziurrenik bai, beti daukagulako, gustatzen zaigulako, ez? Beste gauzak esatea, bai. Baina, bueno, ba, bueno, disensoak ere hor daude askotan, baldin badaude, eta aberasgarri egiten dira batzutan. Hortaz, nire aldetikan ezer gutxi gehiago. Bai, bueno, Irenek esan dauena gutxi gehitzeko, ba, berriz ere eskerrak ematea danoi, zuen harreragatik eta, bueno, hitz egindakoagatik, nahiz eta disenso horiek egon, ba, bueno, horiek edukitzea eta horietaz hitz egitea, ba, bueno, hori be eskertzekoa da, eta, bueno, ba, horixe, mila esker. Eskerrik asko zuei.